publikoaren hobekuntzaren bidean, zein nolako ekarpen egin dezakeen bai elkarteak, elkarteak, eta lotuta ezinbestean zuzendaritzen jardunaren hobekuntzarekin, uztartuta jardun horretan zein nolako elikatze bideetatik hartu behar dugun, nundikan inspiratu egin behar geran, eta nungo ezagutzatik eraiki egin behar dugun guztiok bilatzen dugun eskola inklusibo, eskola parte hartzaile, eskola aurreratu, gizartearen hobekuntzan ere parte hartzen duen horretatik. Edozein erakunde, edozein giza izakera daukan taldek behar du hausnartzeko, pentsatzeko, lekuak eta antolaketak, hobetzeko. Eta eskola zalantzari gabe gure gizartearen formakuntzan mugarri potente bada. Eta, klaro, udako ikastaroak horri eskaintzea leku bat sistematikoki lanago egiteko, uste dut, nahita esko garrantzia daukala, sekulako garrantzia daukala. Bestalde, gure ikerkuntza hildoak hor leku bat eukitzea, transferentzia egiteko aukera ematen ditu. Alde batetik etikoki hori horrela behar da izan. Ezin dugu gure ibilbide universitarioak egiteko aitzaki erabili bakarrik, edo leku bakarrik gure eskolak, izan behar gara, bueltaketaren testigu. Hortan, konpromisoa daukagu. Ikertzen dugun hori, edatzeko obligazioan gaude. Orduan, hau da, leku bat, ederrazkoa gainera, hori gauzatzeko egin batetan, behintzat, alde neurrian. Alde batetik hori. Bestetik, klaro, eskola hobetze kontu horietan partekatzeko eta elkarreragin hori emateko oso importantea dela uste dugu, eta harremana sortzeko, sarea sortzeko, gutxitan ikusten dugu elkar, baina ikusten ditugun horietan berrartzen dugu elkarrizketa, ezta? Halaxe ikusten dugu geu ere, ezta? Horrelako esparruak, esparruan hitzak, saretzeko erresak diren eta aukera ematen duten esparru hauek, erantzun jakin bati, edo galdera jakin bati erantzun ematen dute. Eta da, ikastetxetan egiten dugun praktika eta ikerkuntzak sortzen duen ezagutzaren arteko lotura hori. Nun batak bestea retroalimentatu egiten duen, gizarteak aurkezten dizkigun erronka berrien lehendabiziko bidetik geuk jaso egiten ditugu, eta gero gure esperientzia horretatik zuenera, alegia, unibertsitatera jotzea erantzun bila. Zergatikan gertatzen den hau, are gehiago, nola erantzun beharko diogu sortzen ari zaizkigun erronka berriei, ez? Nik uste dut hor, elkar elikatze horretatik asko daukagula bidea egiteko, hemendik hasita aurrera begira ere, eta horrek finean emango diguna edo eskainiko diguna da ikastaroaren izenburua, ez da? 21. mendeko erronka horiei eskola publikoa, bai? Ze publikotik hitz egiten ari gara noski, baina eskolak gizarteari eskaini egin behar dizkion erantzunak. Erantzun praktikoak hobekuntzaren bidetik. Gainera, nik ikusten dut adibidez gauza batzuk inertziaz bezala joera alde egitea dela, da, bata bestean gandik urruntzera, ez da? Esan nahi dut, gure ibilbide akademikoetan argitalpenak egin behar ditugu, publikazioak egin behar ditugu, eta askotan oso teknikoak diran aldizkarietan dira, beste hizkuntza batzuetan dira, oso urruti geratzen dira, benetan egiteko behar duen ezagutza horien persona horien gatik, edo profesional horien gatik. Leku hauek eskaintza horien baten dizute. Batetik hizkuntza bateratu
Eta, bueno, ze ulertzen dugu proiektu hitzaz, ez, adibidez. Edo hobekuntza hitzaz, adibidez. Guretzako, ze garapen eraman duen hitz horrek eta irakasle batentzako lehen hezkuntza edo derrigorrezko hezkuntzan ari dan beste irakasle horrentzako akaso bide diferenteak, hitz berdinaren azpian. Orduan, elkartzen garenean, oroitzen zara hortaz, eta orduan egokitzen dezu zure diskursoa eta zure ezagutza hori beste horrekiko, ezta? Eta hori oso importantea da, oso erabilgarria da. Ez bakarrik ikerkuntzak etikoki konpromiso hori daukalako, baizik eta unibertsitateak daukalako konpromiso bat gizartearengan eragina izateko. Sortzen duen ezagutza hori aplikatua behar da izan. Ezin gara gure odeietan ibili, urruti lurra ikutu gabe baizik eta hurbildu behar gara lana egunero egiten duten beste kasu honetan hezitzaile hoien ganako, ez da. Eta nik uste dut adibidez, aipatu duzun zuzendaritza berrien formakuntza hori da, erdiratzen ari da zaizkigun gaia, ez da, behin eta berriz, lidergotipoak, pertenentzia hori. Ni esatera etorri naiz, segun zelako giroa dagoen eskola baten, horrek eragina daukala ikasle horiek ikasiko duten horrengan. Osea, irakasleak ondo konpontzen badira, txukun lan egiten badute, gustora baldin badaude, umek matematikak eta hizkuntzak gehiago ikasiko dute, eta hobeto ikasiko dituzte. Hori ikusi dugu ikerkuntzan. Zergatiko harremanak beti auzian jarri behar dira, beti kontuz ibili behar gara giza zientzietan, baina hori horrela izanik, zuzendaritza taldeak hori aintzat hartu behar du. Horrek esan nahi du bere formakuntza, zuzendaritza talde horren formakuntza, personarteko giroan oinarritutakoa izan behar dela. Eta hori ez da edozein gauza. Seguramente zuentzako hori oso arrunta da, eskolan zabiltzatenok hori bizi duzu egunero, baina ikerkuntzatik hori esatea oso importantea da. Horrek esan nahi du gatazken ebazpenean, personaren ongizatean, harremanetan, mundu emozionalean, kontu guzti horiek zaindu behar dirala bereziki. Eta eskoletan ari diran lan talde horiek, persona talde horiek, taldekotasun hortan landu behar dirala, ez da. Orduan, akaso azken urteotan beste norabide batzuk eukiditu liderren formakuntzak eta bueltatu beharko ginateke edo berrartu beharko genuke idea hori, ez dakit nola ikusten duzu. Erabat adoz, 3 ekitaldi ezberdinetan eta urten erabat nabarmendu egin da, are gehiago bizi izan dugun, edo bizitzen ari garen egoera honetan, pertsonen zaintza zein nolako garrantzia duen ondoren eraiki nahi dezun guzti horren oinarrian, ez da. Zuk ingurukoak zaindu egiten baldin badituzu, zaintza horretatikan tazitoki ingurukoak ere ohartu egiten dira, zu nola egiten ari zaren, zuen arteko, alegia, helduen arteko. Helduak ikastetxe batean zerbait baldin bagera da txikientzako edo aurrentzako edo nerabentzako ispilu. Orduan, segun eta nola zaintzen garen gure arten. Hori islada bat izaten du aurrean ditugun aur nerabe edo hoien artean, hoientzako. Hortik pasatzen gera bigarren elementora eta zuk aipatu egin duzu langiroarena. Langiroa ez da bakarrikan helduen artekoa, ez langiroa da ikastetxe batetara sartu eta badago usai berezi bat, badago kultura berezi bat, ez? Lehen ere aipatu egin da kontzeptu hori. Hortek eramaten gaitu ja pertenentzia kontzeptura, ez? Eta pertenentzia kontzeptu horretan ja parte hartze ikuspuntu horretatik azkeneko eramaten gaitu eta da heldutasunera. Gaur ere ikastetxearen edo elkartearen edo dena delakoaren heldutasunera eramaten gaitu, no? Comunidades que aprenden esaten dan hori, ez? Hori behin eta berriz prozeso retroalimentario da, elkarrelikatu egiten dena, bai? Eta hori pixkat maila gorago batean eman beharra dugu elkarte eragileak edo garen moduan edo garen einean elkarte eragileak bestelako
eragileekin, kasu honetan unibertsitatearekin egin beharreko lanketa horretan, ez? Baina guzti horrek, muinean daukana da pertsonen zaintza. Horretan eraikitzen baldin badakau, asko daukagu irabazteko. Bai, uste dut gero horrek berak irakasle erosoagoek osatzen duten taldeak lanean jartzen baldin baditugu, ikasleekin ere horrek eragina dauka zezanik ez zuzenean, eta transmititzen da hori baita ere, ez da. Akulturazio prozesu horietan, zelako, horra agertu da, ez da, eman dugun hitzaldi horretan, zelako kulturan bizi nahi dugun, eta zelako gizartean lortu nahi dugun, hortan hausnarketa sakon bat egin behar dela, eta eskolak hor ze ekarpen edukiko duen, ez da? Orduan, eskolak egingo duen ekarpen, nahi dugun ekarpen hori da, ebalbatu beharrekoa. Eta sistemak hortarako prestatu beharko ditugu. Osea, tresnak eta teknikak hortarako, eta hori bai da erronka zaila, baina heldu beharrekoa. Eta, hor elkarrizketatu eta zan nahi dut partekatu eta dialogoan, erneko da. Ikastetxe publikako horretarako prest, beti. Asko daukagu irabazteko. Eta hartu beharreko erabakiak, bai antolatzaileen artean, bai ikertzaileen artean, bai eskoletan, eskola bakoitzean, bai gela bakoitzean, nik uste dut norabide hori beharko dutela eduki, baina adostasun bat egon behar da, komunidade osoan eta gizartean. Hornek ere ematen gaitu, urrengo elementura, eta da, prozesu horiek guztiak sistematizatu eta antolatu egin behar ditugula. Eman egin behar diogula esparru bat, eremu informaletik, baina, igual, akaso eremu formalago batzuetara, nun, preseski, ebaluazio prozesu horiek modu zientifikoago batean aurrera eraman ahal izango diran. Ondo neurtzeko, hobekuntzak nondik nola joango diren ikusteko, eta hor badaukagu lan handi bat egiteko. Bai, hor ebaluazioari buruz guk ikusten duguna da, ebaluazio kulturak indartzen direnean, ebaluazioak esan nahi du hobetzerako hausnarketa egitea. Modu sistematikoan, zuk esan duzun moduan eta tresna batzuekin. Hori, edatzen denean eta indartzen denean, hau da, ebaluazio kultura ezarri eta hobetzen denean, emaitzak hobetu egiten direla. Eta helburuak errazago lortzen direla. Bideak eginez, baina eraginkortasuna lortzeko ebaluazioa ezinbestekoa dela. Baina ebaluazioa ulertuta modu positibo baten, hobetzerako bide hortan ez da. Orduan, nik uste dut aldaketa hortik ere etorri egingo dela, zeren bai, egonda eduki dugu, nik uste dut hezkuntza sisteman ebaluatzeko joera bat, baina ez osoa. Gabeziekin, aldrebesetako joerekin askotan, beldurra ere eman digu ebaluazioak. Maiz fiskalizatzailea ere, bai. Baita ere, bai. Kaso punitiboa, ez? Zertarako den jakin gabe, ez da? Edo zertarako hori zigorra, edo aipatzen duzun hori egia da. Orduan, hor, badago beste modu batetara ulertzeko modua. Hobetu egin behar dugu, prozesuak hobetzeko, pentsatu egin behar dugu, hitz egin behar dugu, ikertu egin behar dugu, aztertu egin behar dugu. Eta hori, etengabeko tasun hortan, nik uste dut sartzen ari garela, eta ona dela hori. Honek eramaten nau, azkeneko reflexio batetara eta da, neurtzen ez degun hori nekez hobetu dezakegula. Bai, kasualidadean oinarrituta, akaso hobetu daiteke. Baina neurtzen ez duzun hori, ikastetxeko mailara ekarrita ez da, familien asebetetzea ikasleek lortzen dituzten emaitzak. Lan giroa ere bai. Guzti horiek, espazioen erabilera egokia, bizikidetza, zenbat gauza ditugun ikastetxe barruan, zenbat prozesu ezberdin ditugu ikastetxe barruan neurgarriak direnak, eta neurtze horretatik prozesu horietako bakoitza nola hobetu dezakegun modu errex batean. Eta horrek amaieran sortzen duena da
lehen aipatu dudan hori, ez? Ikastetxe batera sartu eta esan, hemen bada zerbait kultura deitzen diogun hori, baina kultura osatuta dago azpi prozesu txiki horietaz, eta azpi prozesu txiki horiek neurtu eta hobekuntza prozesuak eragiten baldin baditugu, amaieran ikastetxe horren arrakasta lortu egiten dugu. Finean zein da gure helburua? Eskola publikoaren helburua horixe da, ez? Ikasle horrentzako hezkuntza arrakasta bermatzea horretarako lan egiten dugulako. Bai, eta nik uste dut importantea dela gure irudia guk geuk ere, irakasleak esaten dute, kasu honetan nabil irakasle hezkuntza sistemako irakasleetaz. Nik uste dut oso importantea dela dimensio edo irakurketa errealago bat egitea. Nik uste dut badagoela neurri handi batean irakurketa hori, baina azaleratzerakoan arazoak dauzkagu. Eta hor, gure ikerketetan edo gure ikerkuntzan ikusi duguna da hezkuntza sistemako agenterik garrantzitsuena irakaslea izanik, bere autoestimu profesionala bajua dela. Orduan, hor behar da gizartea ari zaio esaten, hau egin behar duzu, hau egin behar duzu, egin behar duzu, eta ez zara ongi lanean ari, etengabe. Nik uste dut hor, beserako horaz antzeko bat bai egin duela, baina aldi berean, ari da lanean. Hor behar du bere temperatura berak hartu. Jakin behar dugu zenbateraino ari garen ongi, zenbateraino ari garen. Badakigu hezkuntza da non kontu bat dela, baina ez da iguala iritzia non profesionala zarenean edo ez. Orduan horre errespetu bat merezi du irakasle horrek. Eta hortarako behar ditugu tresnak esateko, hau hobetu egin behar da eta hau ondo dago. Eta hau kendut aldatu egin behar da. Hau ez dago ondo, gaizki dago. Hau toksikoa zaigu. Hori da. Eta hori oso garrantzitsua da egitea. Nik uste dut hortarako tresnak, hortarako baliabideak, hausnarketa sakonagoak bideratzea, polikiago hartuta, eta hori dagokigula unibertsitatean guri. Ikerkuntza hildo horiek jorratuaz ez. Akaso eskola aldatu egin behar da, baina soporte horien gainean. Aldaketa hori egiteko horrelako espazioak ezinbesteko ditugu, eta aurrera begira ere bai, ea aukera daukagun eraikitzen jarraitzeko. Primeran, seguro, oso ondo. Eskerrik asko. Zuri, eskerrak.